I bien nursen matalas justokin jakin haienik ekuntza. Zeren arxibetan ni ebilin, eta beste hanitxe bai, eta beak izkibati eta ikestu gaiz handik, eta hartaz gaizki mintzatu jenetaz badek heimbat. Ordian badakeagu mitikileko erretor egon zela, apes xume, arxibetan be zeik estu kagertzen, ikasketa hunak egin zutila, eta gio izan zian borroka bat txibeun jente xume eta nubleen artin. Eta hor hartu zian jente xehen aldia, prefosta. Eta nublek gaizki ikusi zian. Eta hartaz gaizki mintzate zutian, eta hartako zezaitzian altxamentiaen bu, bate etzilaik haizekul armai karreatu ez deuze. Eta ordian hortaz batutiagu gaizak, arxibak batutiagu, eta hortan ikusten ahaliagu, nun agertu zen, harta jentek ze eraiten zien, eta gertakai huan nula agitu zen, eta zetan nula finitu zen, eta hortan ze leku kentzin matalasek, eta hortan ikusten ahaldiagu, bakotsak ikus molde bat egiten ahaldik, nolakua izan zen, eta ze rola jokatu zin, Sibiotaren altxamentin, 1600 eta jutan hoita batin.